Bego zutet alaratzu eta katea eta horrek... Ba, katea, eta gero laratzu, eta gero barrilek edo, zertzerre, edo... Trebere eta... Bai, kasu gogo, zezen gutxikarro edo, sardinek edo, erro barbazien, barrili, guenteko. Bai, bai. Bai, zagarra ripere, barrilen gane. Barrilen gane, zagarra errek. Gozu, no? Bai, ez da. Orduko sasoin bere, bizimedu apur bete beko zuten ingeru nire zan sarri, ez da? Dena, dena. Gero torzin txapak eto nek. Gero. Kasu ego, utxikarra izin jenen, na, hemen txaparik gitzun gozu. Gitzun. Ez den honen gozu nik horre, ja. Gitzun. Beko da zuhe bakarrik.